Kaixo guztioi, 1976ko Eurokopako finalean penaltien jaurtiketetan Antonin Panenkak denbora eta baloia doituz espazioa eta denbora geratu zituen. Horiek horrela historiara pasatu zen jaurtiketa hori Marakana futbol txikian gauzatu zen. Belgraden, Serbian, handik urtebetera Juanito Espainiarrari burua ireki zioten kristalezko botila baten jaurtiketarekin. 1981an Izar Gorriak Europa konkistatu zuen, besteak beste Robert Prosineski Izar nagusi zuela. Gerrak talde hori hautsi zuen, baina futbolariaren iruditegi kolektiboan eta memorian hiltzatuta geratu den espazioa da, Marakana txikia, hoiek futbolean zaleentzat, baina guk hemen Hamaika Telebistan komunikabide gisa eta kazetaritzaren ikuspegitik espazio berri bat ireki nahi izan dugu. Kirolari beste modu batean heltzeko, futbolari, saskibaloiari eta errugbiari erreparatuko diogu gaurkoan. Ongi etorriak gure Marakana txikia partikularrera. Eta kabina berezi hontan ez gaude bakarrik, nago bakarrik, izan ere laguna ditugu hemen alboan, Garazi Muniain. Kaixo zemuz? Kaixo, Gabon, aspaldiko. Hementxe berriro. Aspaldiko bai, baina hementxe. Eta hemen gure kabina partikular honetan. Alessandro Ruta, Gabon, ongi etorri? Gabon, buonasera, Gabon, beñat. Bai, izan ere, Alessandro Milanekoa da. Bai, italiarra. Eta oin duela 19 urte, Francesco Totti, Panenka bezala, Rotterdamen, bardin. Bai, Andrea Pirlok ere egin zuen munduko txapelketako finalean. Hoiek izango ditugu ere, izan ere, bitxikeriak iraganera egindako saltoak eta frikikeriak ere izango ditugulako gurean. Baina lehenik eta behin goazen berehalakotasunari heltzera aipatu dugu. Futbola, saskibaloia eta errugbia izango ditugula gaurko saioan. Eta lehenik eta behin Garazi Reala, Barcelona eta Real Madriden pare dago, 3. postuan, parti bat gehiagorekin, atzokoan Granadan irabazi zuen, eta sekulako denboraldi hasiera egiten ari da talde txuri urdina, niz eta atzokoan berdez jokatu. Bai, sekulako denboraldia eta gainera kontuan izan behar dugu aurreko partida etxean galdu zuela, bestela, Hala ere, ikusita zelako talde ona duen, nik espero Reala goian egotea, ez? Nik uste oso talde ona duela, sendo dabiltza atzean bai, oso aurrelari onak dituzte, eta nik uste aurten behintzat goian egotan nik espero dut. Bai, goian egon badago, atzokoan Alessandro zapina egin behar izan zenuen, ez? Milan eta Lazioren arteko partida zegoelako, katastrofearen gatik ez dizu galdetuko. Obeto isili egotea. Orduan, Reala eta Imanolen aldaketa kortxoi daukagu Imanol. Reala Milan oso baino beto, bai, oso merezita dago, nik uste dut oso merezita dagoela aurtengo maila, Reala oso talde gaztea, oso talde indartsua da, eta sekulako jokalari daukaten taldean, eta merezita dago momentu honetan. Bai, gogoratu behar da, atzokoan etzela Martin Odegaard amaikakoan egon, min altuta dagoelako Norvegiarra, momentuz behar da ligako jokalaririk aipagarrienetako bat. Eta hurrengo partida Leganesen kontra eta entratzaile berriarekin Javier Agirre itzuli baita ligara, Euskaldun pilo bat dituen taldean, Javier Aso, Unai Bustintza eta ikusi beharko zer gertatzen den. Atzokoan Eibarren kontra galdu zuen Leganesek, baina hor Realak izango du aukera beste 3 punturekin behar bada lehenengo postua eskuratzeko. Bai, nik uste azkenean urduiritasun horrek Realaren kontra egingo duela, ez? Azkenan eurek badakite hor goian daudela eta goian egota bezaia dela, eta azkenan behitu etxean Levanteren kontra utz egin zuten, orduan nik bestot uste oso partido erraza dutenik, gainera Leganesek naiz eta puntu gutxi izan, joko aldetik jende guztiak esaten du, entrenatzaile guztiek, puntu gehiago merezi dituela, ez? Orduan nik uste kontu handiarekin jokatzeko partidua duela Realak. Eta Granadatik Iruñera egingo dugu salto, izan ere, Iago Barrasatek zuzentzen duen Osasunak, sekulako marka osatzen ari da. 30 partida etxean galdu gabe, rekord historikoa. Eta atzokoan ikusten ari gara, partidaren aurretik omenaldia egin baizietean,
1936ko estatu kolpearen ondoren Osasunako buruzagi eta ordezkari ezberdinak errepresaliatu zituztelako eta atzokoan Alavesen kontrako derbiaren aurretik omenaldia egin zieten eta ondoren kale jira. Gogoratu behar da, etxe honetan, Hamaika Telebistan ezurren memoria saioan ordubeteko saioa eskaini geniola Osasunari eta ikusi gura duen orok aukera daukala gogoratu Hamaika Telebistaren web horrian. Eta kirolari dagokionez, Iago Barrasateren eskutik eta aldaketa gutxirekin, ze iasko... Nik denboraldi hasieran ez nuen pentsatzen. Hainbeste partidu ona lortzea. Baina oso talde indartsu ere Osasunak dauka. Eta dauka tximiabila, nire ustez da sorpresa, aurtengo sorpresa, benetako sorpresa bat. Eta daukan beste zerbait garazi sadar da. Ikusi berri ditugu eta atzokoan Arrasatek ere aipatzen zuen, ez? Zalegoaren indar hori gabe etzela posible izango arratsa hau eta benetan danak asusten harrapatu gaituela, ez? Bai, baina ja ez da kasualitatea, ja ez da ezustea, ez? Eta nik uste Zalegoak ere bultzatzen duela talde eta kriston intentsidadeagaz jokatzen dau taldeak, ez? Eta nik Osasunak sadarren jokatzen duenan gustora ikusten ditut partidoak, garai bateko Atletiken jokoari gogorarazten didalako, ez? Intentsitate handiagaz jokatzen dute, denbora guztian dauz beste arerioaren zelaian eta banitzako txapela kentzeko, ez? Denboraldia hasiera, behintzat. Denboraldia luzea da, eta askotan olako taldeek holan egiten dute bigarren partean. Bai, baina jasotzen den guztia, ongi etorria da. Berrogei puntu lortzen dutenean gero lasaituko dira edo sekulako berakada. Normalean, Bai, baina nahiko lukete adibidez Alavesek eta Eibarrek momentu honetan Osasunaren egoera berbera disfrutatzea, ez? Eta errepaso azkar honekin jarraituz, Atletikek puntu bat lortu zuen Villarrealen, Unai Simon izan zen protagonista nagusia, taldeak itxura nahiko ona eman zuen, orokorrean, defensiboki, bere bertuteak atzeko lerroan eta aurkariari heltzean daude, eta aldiz jokoa sortzerako orduan, aukerak sortzerako momentuan, talde zurigorriari gehiago kostatzen zaio, ez? Bai, nik uste oso puntu ona dela ikusita Villarrealen kontra izan zela partida, ez? Azkenan Villarrealek etxean, ez dakit 17 gol edo sartu izan dituen, eta atzo sartu ez izanak, Atletiken alde zeo zer esan nahiko du, ez? Partidako izarra Unai Simon izan zen, eta nik uste Valladolideko partidaren ostean, bere nortasuna edo indartzeko ondo etorri zitzaiola, eta agerian geratzen dira ere Atletiken hankamotz dituen, zati horiek, egia da atzean talde sendoa dela, baina erditik aurrera naiz eta jokalari onak izan, ez da ezer ikusten, ez da? Eta asko kostatzen zaio taldeari aukerak sortze eta golak egitea, ez da ezer berria entrenatzaileak besaten duelako. Bai, ez, eta gainera bi aurpegi daude, batetik Samamesen ikusten duguna, taldeak ala beharrez ez, protagonismo gehiago hartu behar duelako, ikuste ditugu Williams eta Muniain parte hartze gehiagorekin, eta aldiz etxetik kanpo gehiago itxoiten du, saiatzen da kontraerasoan ateratzen, aipatutako Williams eta Muniainen lana aprobetxatuta, baina gehien bat bere defentsako lerro hori ondo sendotuz, bai zelai erdian, bai defentsan, eta, porteroak alako geldiketak egiten baldin baitu, errezagoa da. Puntu oso importantea da, atzoko puntua oso importantea da, sailkapenean, zelaia oso zaila da, la cerámica, estadio da cerámica oso estadio zaila da, aurten ikusten ari gara, Betis 5 golak, 5 golak Betisi eta Atletik aguantau zuen atzo oso ondo. Bai, Unai Simonek 7 gol jaso ditu bakarrik ligan, eta hori ere zerbaiten adierazgarri da, eta ikusi beharko da, hurrengo jardunaldian, kasu honetan Levanteren kontra, eta Unai Simon aipatu dugu, eta beste atean, Aitor Fernandez egongo da, Atletikeko Arrobian egondako atezaina, ligako zenbakirik onenetariko batzuk aurkezten dituen atezainak, eta, Lezamatik behintzat atezainak ateatzen dira.
Bai, eta azken aldian batez ezainak ateratzen ari dira, ez? Eta erdiko atzelariak. Ia, aurrelariak ere irtetzen diren, baina bai, Aitor Fernandezen denboraldia be sekulakoa da. Horre ez, bere datuek ere esaten dute, zuk esan bezala, onenetarikoen artean dagoela, ez? Hasi besterik ez da egin denboraldia, baina hori atezain batentzako oso garrantzitsua izan behar da, ez? Eta are gehiago gainera, zure, etxean edo jokatuta, nik uste are motivatuago etorriko dela, eta atletiki gertatu zaio, ez? Gorka Samamesera bueltatu denan kriston partida egin duela. Iraganen denboraldia. Orduan Aitorrek egun txarragoa duen. Bai, ikusiko dugu zer gertatzen den, gainera ordutegi berezia izango du berriro ere atletikek, ordubietan jokatu zuen atzo, ordubietan jokatuko du datorren igandean, gainera hauteskundeen jira-bira hortan, orduan ikusiko dugu ze hautatzen... Boto ematera eta gero partidura. Bai, alako zeo zer edo beste batzuk ondoren... Nik ezin dut boto eman hemen, osea que... Zuk Europarretan, ez? Bai, Europarretan bai. Baina hemen ez. Bai, ikusiko dugu zer gertatzen den, zenolako emaitza ateratzen den, eta ikusiko dugu ere zer gertatzen den Garazi, izan ere, hurrengo asteburuan, 16 eta 17koan, emakumezko futbolariek greba deitu baitute, eta euren eskubideen alde nolabait plantatu egin dira, jakitun ari garela esoik baldintza ekonomikoen hobetzeaz, baizik eta eskubideen ikuspegitik hobekuntza integralen inguruan, ez? Amatasun eskubidea, futbola utzi osteko berme batzuk eta pixkat sartzen ari dan diru hori, nolabait jasotzea ere. Nik uste hor hitz potolo bat boto duzula eta ni horrekin bat nator, ez? Eskubidea, ez dira ari beste munduko ez erreskatzen, ez? Batez be, jornada egunekoa izatea, amatasunaren protokoloa eta gero lesioen aurrean edo babesa edukitzea, ez? Azkenan jokalari batek lesio grabe bat baldin badu edo, emakumeen futbolarekin agerian geratzen da pertsona hori eta betorkizunari begira bakarrik dago eta kasuak egon dira, oso bakarrik sentitzen dira, ez dute inongo babesik, ez laguntzarik, ez? Orduan, emakumezkoek eskatzen dutena da, hori, benetan, eskubideak dira, baina holan, 100% soldata minimo eskatzen ari dira, ez dira beste munduko ezer eskatzen ari. Eta amatasuna bezalako protokolo bat, amatasunaren aurrean, nik uste benetan, babesa erakutsi bar zaiela, eta sentitzen dut ere, lehenengo mailako talde askok ez dutela babes hori eman, ez? Emakumekiko beti geratzen da bigarren plano batean, ez? Eta eskertuko nuke, euskal taldeek ere babes hori erakuste, ez? Edo gizonezkoek kasu honetan, ez? Inor ez da busti, inork ez du ezer esan, eta eskatzen ari direna da oinarrizkoa eta premiazko zerbait, ez? Zait iruditzen beste munduko ezer. Eta uste dut, benetan jendeak ez dakiela zer eskatzen duten. Nitzako mende honetan eta urte honetan lotsagarria da emakumezkoen futbola ondino bigarren maila horretan egotea. Bigarren plano baten egotaz aparte, zapalkuntza nabaria da. Eta nik uste benetan lotsagarria dela. Eta benetan eskatzen ari direna, eskubidea da, eskubide batzuk. Eta oinarrizko eskubideak. Bai, gainera gogoratu behar da, jokalariek onartu egin dutela, inkluso eunekoa ez izan da ere, 175 eta ari garela 16.000 euro brutoen inguruan. Alegia egoera, edozein lanetan, egoera zaila edo prekarioa litzatekena, hori da. Eta zentzu horretan, hori da eurek eskatzen dutena, eta mai gainean jarri dutena, azkenean planto eginez, ez? Ze, badira 4 klub, 100% dauzenak, baina asko, ez, aitzaki moduan erabiltzen da, Logroñez, edo Sporting de Huelva, edo badudela taldeak ez daukatenak gizonezkoen egitura, baina ari garela 150, 150, 350 milioi eurotako aurrekontuak dituzten kluben inguruan, eta 175ean ari garela 12.000, 13.000. Eta hori onartzeko prest daude gainera. Bai. Eta ni lehengoan pentsatzen ere, ni aspaldi hasi nintzen futbolera jokatzen,
Eta entzuten nuen garai horretan, badoa emakumezkoen futbola gorantza, ez dakiz zer, pasatu dira pilo bat urte, ez dut esango badezpada. Futbola Eta bai, gaur soldata egun ez, bai eske gauzak bere horretan jarraitzen du, eta horrek eskatzen hau benetan. Bai, gorantza doa, baina zer, baldintzak ez dira hobetu. Eta Zaragozako direktibo batek uste dut esaten duela, zer gehiago eskatzen dute emakumeek? Futbola badoa gorantza emakumezkoen futbola, zer gehiago nahi dute? Eskubide duinak eta mesedez, uste dut danok guzti barko ginatekela honetan, ez? Lotsagarria delako. Naiz eta telebista sartu dan eta guzti hori, gauzak ez dira hobetu. Eta ni hitz egiten ari naz, ondala 15 urte baino gehiagotaz. Orduan, uste dut danok egin barko genukela zer emakumezkoen futbola benetan maila prekario horretan ez egoteko. Bai, Alessandro, baina gertatzen da paradoxa bat, eta da, halako klub handiek, gizonezkoen estrukturak dituzten klub handiek, hainbat langile dituzte alorro guztietan, eta oso posible da, kirolaz kanpoko edozein alorretako langileek, emakumezko futbolariek, baina soldata hobeagoa izatea. Uste dut edozein utiliero sekulako kluberenak, bere soldatak dira nesken baino altuagoa dela. Osea, momentua badakit oso, gogorra da zuentzat, baina nik uste dut, nik kirol asko ikusten ditut, adibidez tenisa, eta tenisean sekulako guda egin zuten neskak ez gizonen aurka, baina zirkuitonen arka. Eta justo atzo, Ashley Barty, ingelesak, irabazi zuen vutea finalak, eta bere premioa, atzoko premioa izan zen sekulako handiena. Inork ez zuen irabazi atzoko baino premio altuagoa tenisean. Hau zera erresultatu oso ona da. Bai, baina horrez, atzetik sekulako guda egin zuten. Ikusi dugu ez, baita ere, Danimarkako selekzioak kuko egin zion partida bat jokatzeari, ez? Kasu hortan, primen inguruko auzia zela, eta bereziki Estatu Batuakek mundiala irabazi duenean, horrez azaldu da ez, Equal Pay delako aldarrikapena jokalarien partetik, ez? Eta azkenean, ziurrenik ere, bai Euskal Herrian, bai Espainiar Estatuan ikusi da, edo planto egiten dela, ez? Eta nola baita, ekimen publizitarioetara, promozioetara, marketing ariketetara oso ondo geratzen da, ez? Emakumezkoak eramatea, taldea kluben ekimen publikoetara, eta bar, ez? Eta argazkietan, eta bar, baina ari gara benetan oinarrizko eta strukturalak diren elementuen inguruen, ez? Eta azkenean planto egiteak, Ainhoa Tirapuka esaten zuen, ez? Azkeneko, muturreko neurria da, baina beharrezkoa. Nikolan ere ikusten dut, ez? Azkenean zeozer ikusgarria egin behar da, eta jendeak ikusi behar du, ez? Eta ulertu behar du mezua. Eta zuk esan duzunaren arira, klub askori komeni zaie emakumezkoen talde bat eukitzea, baina hori argazkietan irtetzeko eta esateko emakumezkoen talde bat dutela, baina gero emakumezko talde hori ez dute zaintzen, eta nik hori bizi izan dut ere, klub batzutan jokatu izan dut, eta enoa ezer kontatzen, ez? Ezer ez dakigun, ezer. Baina bigarren plano baten egon gara beti astuta, eta gero argazkietarako deitzen gintuzten, beste gauza guztietarako ez. Eta orduan ikuste hori dela arazoa, ez? Benetan emakumezkoen ekipo bat nahi badu klub batek, zaindu dezala, eta eskubideak bermatzea talde horri. Profesionalak dira, erakutsi dute zelako maila ona duten, eta nahikoa da, ez? Asko mintzen hau emakume bezala gainera egoerak, eta are gehiago futbolari bezala, ez? Eta honen arira, adibidez, Alex Morgan litzateke olako izar bat, ez, gaur egunan. Eta aurdun dago, aurdun geratu da. Orduan, izan daiteke, ez, olako, ez dakit ez da bai da sortuko da orain, ez, olako izar bat ama izan da, gero zer, oin zer, behintzat ondo dago, ez, buruari bueltak emateko, klubetan eta egoera ikusteko, eta ia zeo zer aldatzen dan, behingoz. Bai, gaiaren inguruan, Ane Urkirirekin hitz egin dugu, Garako kazetariarekin, eta onatz bere hausnarketak.
Bai, nik uste kasu honetan greba jutia iruditzat oso erabaki ausarta, oso zilegisa bai. Asko indizketan, ez? 193k babestu doala, agertu dira ja batzuk esaten zeintzuk ez deuen babestu, zeintzuk babestu deuen, eta hor ja, joan zara hastian polemika puntu bat egon zen, baina niri iruditzezat zure lan baldintzak, porque langile batzun txioko zizketan kasu honetan, lan baldintzak defendatu nahi bazera, lan baldintzak duinak espaldin barakazu, eta hortako hitzarmen baten zure minimuak espaldin baria errespetatzen, greba jutia oso zilegi dela, kasu honetan goz kirol baten txio izketan, aurrez egin zen izketan ebai ea ausartuko etezian, eta horretxio niri erabaki posgarri iruditzezat alde hortatik. Ausartu dialako, eta esan duelako, onartea jaugea, oain arte klubako patronalan baldintzetan danai men egin dixue, danai bai esan dixue, eta jatu da puntua esan duela ez. Hemen goz, danari hori erabaki posgarri iruditzezat. Ez adiruditzen posgarria, lan baldintza minimo horrek, klubak ez egotia prest, lan baldintza minimo horrek bermatzeko. Ulertzet klub batzun posturia, o behintzat argudioa esaten, ez dakela adibidez lehen mailako futbol profesional baten babes hori, babes ekonomiko hori, adibidez Sporting de Huelva batek, Logroño batek, Madrid CFF batek. Alde hortatik bai iruditzezat, igual horrek zailtasun pixka bat egiko zeuela, baina danok lana inezkeo eta telebistan irudi eskubideak Iberdrola o beste ozen patrozinatzaile sartu ezkeo nik uste klub horrek ere alko zeuela lan baldintza minimo honek bermatu eta beste alde batetik iruditzezat jokalaixak uste baldin badeue oain dozela momentuan kiroloneko futbolak estande egiteko da gore egiteko ezin dia lehon 3 kluben zain askunde hori emateko. Tristia da, porque adibidez Sporting de Huelva historikoa da, eta igual ezin dugu baldintza minimo honek bermatu, baina iruditzezat ezin dela askunde hau, ezin da egon klub baten o pare bat kluben menpe. Eta kontutzen hartu behar da, jokalaisak hasi ziala kontratu horrek esaten 100% izan behar ziala, ikusten zen, ez da itxe zinezko, baina puntu baten baja bain beharko zeuela, eura jaitsi dugu euren eskakizuna, eta klubak bere horretan egitzeu, 150 nahi duela. Nik uste hor, posizionatzeko behintzat, arazua hor kluban baldintzetan patronalan esku dagoela blokeo hau desblokeatzea. Emakumeak jabaja horia. Eta emakumeak oain arte, menin bali marixu edan nahi, ez teizen bat urtian, ezin da jau momentu bat oain ere zan, bueno, bale, zeu edakazu errazia. Nik uste alde hortatik patronalak galtzeko dakala behintzat, greba honen inguruan mugitzen ari da argudioetan, patronala dola galtzen iruditzezat. Gero doe bai, zuk esan ezan amatasun bajana. Adibidez, lesionatutakoan ere, jokalai asko doz lesionatuta, eta ez dobena jaso baja laboral, lan baja bat. Eta nik uste diala horrek baldintza minimo batzuk, onartu behar duela, badakitz batzuk onartzen duela, eta kontratuan hori dela gehien bat, burua uste gehien sortzen ari dana. Mazala hastian prentza bat eman zen bai, euren posturia defendatzeko, nik uste ja hor ikusten dela, eurak ere badakixela gizartian gehiengoa behintzat, ulertu dela lan baldintzat duinak eta minimoak diala, horrek ez bermatzia kluban irudirako kalte dela. Hortxean urkirik garako kazetariak utzitako iritziak, eta oraindik ere estigma eta gauza asko borrokatu behar dira. Eta hemen han entzuten genuen bitartean, Alessandro, komentatzen zenidan, Italian, bueno, momentu bai, oso resultatu ona lortu genuen udan munduko txapelketan, baina presidente oia, Italiako futbol presidente, federazioko presidente oia, neskei buruz esan zuen zer nahi dute alako lesbiarrak. Egun baten, adibidez, osea, gure futbol munduan... Oraindik ere, lehen aipatzen genuenaren hildotik, oraindik ere, Europako iparraldeko eta hegoaldeko jendarte eta pertzepzioetan, kaso honetan emakumezko futbolarien inguruan, salto handia dago, Suedia, Norvegia... Zuek bigarren mailan bazarete gu laugarren.
Bai, espero daigun aurrera urratsak ematea leku guztietan, ze Italiak lortu da Eurokopan eta Mundialean sartzea. Eta, bueno, talde handiek ere, Juventusek orain asko zabaltzen du. Ari da, asko mugimentua, bai. Baina oraindik ere baldintza horietan. Eta guzti honen inguruan, berezeki eskakizunen inguruan, aritu ginen Ainhoa Tirapurekin Hamaika Telebistako Lotxagabe saioan. Barainaingo atezainak azaldu zuen, zertan datzan hitzarmenaren eskakizun hori, eta balen ezurren memoriarekin aipatu moduan, gure webgunean sartu, hamaika.eusen, eta bertan Lotxagabe saioko atal horretan, Ainhoa Tirapurekin pasatutako ordu guzti horiek ikusi ahal izango dituzue. Guk 3 minututan laburtu dugu, eta honatz Ainhoa Tirapuren hausnarketa hori. Zure lana oso prekarioa denean, eta orain arte futbola prekarioa izan da guretzat. Aldaketa nabaritu da babesleak sartu direnean, ez? Iberdrola bezalako babeslea handi bat sartzen denean txapelketan, telebista agertzen denean, hor ikusi da hazkuntza esponentziala izan dela, orain arte oso motela zen, eta azkeneko 3 urte hauetan asko aldatu da. Kanadara joatea lehenengo aldiz Espainiako selekzioa sailkatzea munduko txapelketa batera, hor ja egin zen klik antzeko bat, hor sartu zen Iberdrola, sartu zen telebista, eta horrek egin du, azkenean, hazkuntza askoz ere azkarragoa izatea, ez? Baina, esan nahi du, txapelketa gero eta politoagoa dela, eta gero eta maila handiagoa daukala, eta ja hitzarmen bat lortzen baldin badugu, suposatu dut, ja, pizkat baita sendotasun antzeko baten batea gure txapelketari. Azkenean, gertatzen dira orain, desberdintasun asko daudela talde batetik bestela. Talde baten barometara jokalari batzuetatik besteetara, ez? Eta ja, hitzarmen bat lortzen baldin badugu eta sendotasun bat ematen baldin badiogu txapelketari, jokalari guztientzat ja serioagoa izango da, ez? Eta uste dut hor dagoela gure gakoa orain, eta gure lana izan behar dela zentzu horretan. Daude talde batzuk, igual 300 edo 400 euro inguru jasotzen dituztela futbolean jokatzeagatik, eta daude beste talde batzuk oso izen ona daukatela, baina agian beraien goi mailako jokalariak daudela kobratzen diru pilo bat, eta betaldetik datozenak oso gutxi. Zergatik, orain arte izan ditugulako kontratuak 20 ordukoak astean. Iruditzen zait ondo jokalari oso ona baldin bazara, diru pilo bat irabaztea, azkenean zure lana da, baina minimo bat egon behar da guztientzat. Eta minimo horiek dira bilatzen ditugunak hitzarmenean. Ez bakarrik diruan, ikusten dugu baita daudela, bajan zaudenean, ez duzula 100% kobratzen. Ostras, lesionatu naiz lanian. Eta alere ez dut kobratzen 100%, hori ez da bidezkoa. Lehenengo mailako taldeak eta egiten duten berribizio medikoa da 20 zentei egin eta ez diete elektrokardiograma bat ere egin. Gero sustoak egon daitezke, daude gauza asko ez direnak ikusten oso garrantzitsuak direnak. Desberdintasunak hain handiak direnean niretzat ez dauka zentzurik konparaketarik egitea. Zergatik, utopia bezalako zerbait ikusten dudalako beraiek daukaten egoera. Eta horretara heltzeko helburua izatea, ez dauka zentzu askorik, ze oso urruti dago. Niretzat errezagoa da, helburu zehatzak hurbilago daudenak jartzea, ez daukagu ez da hitzarmenik ere, nola pentsatuko dugu mutilek kobratzen dutena kobratzea. Niretzat, egiten dudanean gure beharretaz eta bar, egiten dut aparte jarri gizonezkoen futbola, formula bat eta holako kirolekin, ez, diru pilo bat mugitzen dutenak, eta besteekin konparatu, ez. Pentsatzea, hemendik urte batera gizonezkoen egoera berdina izango dugula, ezinezkoa da. Zentzu horretan, azkeneko urteetan, martxoak 8 egunean grebara deitzen da. Taldeak, ulertzen duelako, emakumeak borrokatu behar dugula gure eskubideen alde. Eta horrela egin dugu egun horietan, baina baita ere, hitzarmenaren bidean lan egiten dugu zentzu horretan, ez da bakarrik egun bakar batean egiten dugula borroka. Emakume futbolari batek lan egiten du urteko egun guztietan emakumearen alde.
ze dauzkan barrera guztiak botatzen joaten da. Fokoa irekiko dugu eta Euskal Herritik nazioartera joko dugu eta egoera lazgarriekin jarraituko dugu, kirolaren munduan gertatzen diren egoera lazgarriekin izan ere askotan nolabait futbola eta gizartea eta futbola eta gure bizitzetan dagoen testuinguru hori futbolatik banatu nahi izaten da, baina futbola ekintza soziala da berez, gizartean gertatzen dena eta gugan eragina daukan eta gertatzen diren gauzak ez dira neutroak eta ez dira ere kasualidade hutsaren baitan kokatzen. Eta horietariko bat atzo Beronan gertatu zen, Alessandro, izan ere Mario Balotellik berriro ere arrazakeri kasu bortitz bat pairatu zuen, gogoratu behar da urtengo denboraldian Berretxea taldean ari dela jokatzen, bera bertakoa da, eta atzokoan Beronan irainak eta bestelako goiu arrazistak pairatu behar izan zituen, eta onaino esan zuen. Veronak dauzka gauza pare bat oso herri polita da, benetan oso herri polita, baina bere intxak apurtxo bat rasistak dira. Ez zaizkie batere gustatzen beltz gauzak. Naiz eta gaur intxa batek esan gu daukagu beltz bat taldean, Balotellik, zer nahi du Balotelli, atzoko momentua, momentu honetan Balotellik entzuten ditu zaratak, en plan tximinoak, eta botatzen du baloia. Deigarriena da, Juricek, Beronako entrenatzaileak esatea, ez zirela oihu arrazistak izan, eta berari ikito deitzen diotela. Ez dute zer entzun, non dago problema. Balotelli den problema, Verona ez da herri rasista bat, dauka antecedente pillo bat. Hortxe, duela 21 urte ez, Patrick Mboma fitxatu nahi izan zutenean. Fitxatu nahi zuten beltz bat, Holandako bat, baina intxak ez zuten nahi batere olako fitxaketa, eta ipini zuten muñeko beltz bat. Eskegita. Exactamente, ez dugu nahi beltzerik. Goratu behar da, Balotellik arrazakeri Balotellik jaio zen Palermon, bere gurasoak Ganakoak ziren eta adoptatu zuten Bresciako bikote bat, eta bere anaiak, Enok, ere da futbolari baina nahiko eskasa, Mario hobeto dago, baina Mario Bresciakoa da, eta aurten itzuli da etxera, oso tipo berezia da, egia esateko, baina talento handia, orain ja 30 urte dauzka, ez da gaztea, hasi zen oso gaztea 17 urtekin, Interren, eta gero, Manchester Cityra, Milanera. Ibilbide, pixkat malkartsua izan du, baina pairatu dituela eta beti sufritu du alako problema, rasista munduan. Kroaziako zaletuek platanoak jaurti zizkioten. Adibidez. Eta izan da oso bortitza, eta kontatzen dute ez, gainera umetan Balotellik bere burua margosten zuenean, kolore larrosaz margosten zuela, ez? Eta horrek esan nahi du zenolako egoerak pairatu behar izan dituen. Gogoratzen dugu ere, Samuel Eto'ok bere garaian, berdina egin zuenean, eta azkenean egoera hauek ere badirela zoritxarrez gizartearen isla, izan ere, zuk ederki asko dakizunez, badagoelako jendea, ez duela nahi, Mediterraneoan dauden pertsonak erreskatatzea, eskubide guztiak errespetatzea, eta azkenean futbol zelaietan hori modurik primario
eta lasgarrienean adierazten da, ez? Eta hori matxismoarekin ere gertatzen, Bai, zoritzarrez hori, futbola be gizartaren isla da, zuk esan bezala, eta aparte nik uste jendeak memoria oso eskasa duela, edo agian historiari buruz gehiago irakurri beharko lukela, ez? Danok joan gara beste lurralde batera lan bila, edo zeozerren bila, bizitza berri baten bila, eta ongi etorriak izan ginen Euskaldunak Ameriketan adibidez, orduan nor gara gu esateko zu etor zaitezke zu ez. Iruditzen zait gaur egunan oraindik olako gauzak pairatu behar izatea zelai batean, hori lotzagarria zuek esan duzuen. Ez daukat beste hitzik gehitzeko eta hori iruditzen zait lotzagarria. Aipatuko ditugu gauza pare bat nazioarteko kontestuari buruz, futbolari daukionen bederen. Alegri Bayernera joango da, edo Mou joango dute da. Bueno, Bayern oso mundu berezia da. Niko Kovac, agur Niko Kovac. Agur. Oso ondo atzo ikusi nuen Twitterren Niko Kovacek admititu zen bera frakaso egin zuela. Eta egia da, merezta dago kanporatuta. Bai, gero aipatu behar da, Guardiolak Bayern utzi zuenetik, 5 entrenatzaile egon direla, tartean Ancelotti, eta orain ikusi beharko da, ze Jose Mourinhoren izena azaltzen da, eta paradogikoa litzateke, zen ere Borussia Dortmundekin ere lotu dut, eta asteburuko beste irudietako bat, Andre Gomezen lesioa, ez dugu irudia ikusiko, orkatia apurtu duelako, baina benetan deigarria, batetik berak hainbat hilabete emango dituelako zelaitik kanpo, baina baita ere Son korearraren reakzioa, ez? Ohorea eta minaren hortxe negarrez. Eta gainera falta, esateko ez zen berea, bikoteak egin zuen falta. Sorte txarra justo momentuan, Bai. Eta hortxe nazioartekoak, eta nazioarteko errepaso honekin bukatzeko, Alessandro ekarri diguzu Peter Cechken figuraren inguruko soslai bat. Atezainei buruz. Bai, atezainei buruzkoa. Berehala ikusiko dugu introa, eta gero komentatzen joango gara. Gaur hitz egin du atezainei buruz, eta badakigu atezainak apur bat zoroak direla, desberdinak direla. Beste lankideok baino zoroagoak dira, ziurazki. Bai, ikusiko ditugu hori da, Peter Cechken eta atezainen irudiak. Egia esan beti izan dira oso bereziak, ez? ATP-an jartzeko, nolabait, desberdina izan behar da, ez? Bai, nik ere jokatzen nuenean, zoroenak edo pertsonai handienak atezainak ziren, bai. Bai, eta hor badude batzuk, ez? Eta Peter Cechek, Peter Cechken zelaian zen nahiko, kanonikoa, zen oso kanonikoa. Bueno, oso asko gustatzen zitzaidan, oso atezaina beti serioa fijatuta, ez dut gogoratzen hainbeste fallorik. Bai, hor txekusiko duguna Chilabertek gainera azte honetan izan du kapitulo nahiko Petrala sare sozialetan, izan ere Marcelo Bielsaren aurka egin du. Marcelo Bielsak Txileko mobilizazioak babestu dituelako, eta Chilabertek bere kontra egin zuen Argentinako hauteskunden testu inguruan, eta gogoratu behar da ere San Paulik edo Gari Medelek manifestarien alde egin zutela, eta aipatu guna ez, Peter Cech nahiko kanonikoa Peter Cech eta bere kaskoa. Bai, bere kaskoa, ez? Sekulako istripua tokatu zitzaion oin dela 10 urte edo, Readingen aurka, eta apurtu zion Readingen jokalariek burua, literalki. Bai, Stephen Hunt. Eta ipini zuen kasko, eta irudi oso... Nik uste dut Cecheren irudia famatuena izan zela, kaskorik lehen baino. Cech, kaskorena! Bai. Errubian oso ohikoa da, baina futbolean ezain beste. Eta oso atezain ona izan da. Eta baina guk ez gara hemen, hitz egingo dugu Cechei buruz, begiratu zenolako atezaina, irabazi zuen Champions bat, Bayern Munichen aurka, bide batez, Munichen bertan. Jupp Heynckesen Bayernen kontra. Bai, eta gelditu zituen 2 penalti,
Olitzen eta Schweinsteiger. Beste zut gogoratzen, Bai. Gogoratzen dut partidu honetan lan egiten ari nintzen eta noiz amaituko da partidua. Eta momentu honetan istripua, Stephen Hunt, Riedingen, eta ondinon kasko gabea, txeken eta begiratu, pam! Bai, kolpea. Zuzenean Eta kolpea. momentuan ez zuen antzeman. Ondoren Gero ospitalera eta hasi zen sufritzen sekulako buruko minak. Eta, noski begiratu zen olako kolpea. Baina gero aurten itxi du futbola, itxi du Arsenal. Jokatu zuen lehen Rennesen. Eta begiratu Txekiarra, Txekiarra. Republika Txekan, zein da Txekien kirol nazionala futbola ez. Izotzokeia. Daukate Txekiarrak NHL-en uste dut atezainik onena, gutxi gora behar, Dominik Hasek, The Dominator, detzen zen. Irabazi zituen 2 aldiz liga. Eta 19 zeraman Haseke eta Txekek ere hasi zen oin dela aste pare bat, hokei izotzokeia jolasten, Londresen bertan, Londresen bizi da. Ez da gaizki bizi, Londresen. Bueno, segun. Baina... Diruarekin. Nik nahiago dut Milan. Baina, begiratu. Hasi zen izotzokeia jolasten, Txekiarra denez, noski baietz, eta gainera irabazi zituen partidu pare bat. Eta penalti ere okeian, Dominik Hasek, The Dominator, Txekiarra, begiratu zenolako, bum. Eta Txekek omenaldi egin zuen bere idoloari, eta irabazi zuen partidu pare bat, gelditu zituen penalti pilo bat, eta bere bizitza orain da izotzokeia eta Chelsea-rekin jarraitzen du lan egiten, da ikertzaile komentarista bat, pundit bat komentarista, gu bezala. Pundit. Berdin. Baina, zuk badakizu Txekek dauka beste gauza bat berezia, da tokatzen du instrumento bat, eta oso ongi, gainera oso ongi. Bateria. Ze instrumento, bateria, eta ikusiko dugu hemen da izotzoke partidue, berriro, maila oso txarto, ez pentsa. Eta hemen Txek bateria tokatzen, estilo nahiko polita. Bai, System of a Down. Bai, hemen Toxicity egiten ari da, eta, ez da Lars Ulrich, Metallica-rena, baina, estilo oso polita. Eta bere ordezkoa Chelsea ondo ezagutzen dugun portero bat. Bai, zorionez edo zoritzarrez, ez? Antza izan zitekeena, ez dakit, bai, bere burua gainditu... Bai, nik uste, azkenan espektatiba handiak zeuden beragan, egia da munduko talde onenetariko batean ari dela, baina, egia esan ez dut asko jarraitzen, ez dut jarraitu nahi. Atletiken ere oso atezainonak daudelako, baina, nik uste azkenan atletiketik joan diren jokalari hoiengan horren besteko espektatiba handiak zeuden, azkenean bere horretan geratu direla, ez dut uste asko destakatzen ari direnik. Bai, horiek izan dira, momentu honetan, egin ditugun profilak, bai Peter Txekena, eta baita ere, bere ordezko atezaina den Kepa Arrizabalagarrenak, izango dugu tartea, ze bestela ondarrotik daituko gaituzte, eta esan bezala, horiek izan dira soslaiak. Profila osatuta eta Ingalaterrako liga izpide izan dugula, gure lagun batzuen opariaren berri eman nahi dizuegu, izan ere Bleacher Creature enpresako kidek oparitxo batzuk egin dizkigute, eta hurrengo gunetan, adibidez hementxe, Kun Agüeroren panpina hau irabazi dezakezue, 11.eusen abiatuko dugun sosketa horretan.
Saioa aurrera doa eta beste sekzio bati ateak irekiko dizkiogu azken kromoa sekzioari, kasuntan Panini etxearen babesarekin. Hementxe ditugu, 50 sobre ditugu bertan, sosketatzeko, ligako kromoen 50 sobre, eta euren albuna ere badaukagu, hementxe, talde guztiekin, gizonezkoen ligako denboraldiontako albuma, Panini etxearenak, eta esan bezala, urrengo egunetan, Amaika Telebistaren webunean, amaika.eusen sosketari bide emango diogu. Badio datez, baditu kromo batzuk eta ingo dugu unboxinga, ez? A ber, txikitan bezala. Panini italiakoa. Bai, Modena irikoa. Erakutsi, Mikel Merino, Menkike Garzia, Eibarreko jokalaria. Eta, bueno, baitut batzuk. Balon de oro. Bai. Gaur arte Balon de oro. Bai, euskaldun askorik ez daukat euskaldun. Hementxe bai fitxaketa bat, Areola, Real Madrideko porteroa. Bueno, hauek plaza berrian aldatu ditzakegu, bai, horiek diferenteak. Plaza berrira joan gaitezke. Eta aprobetxatuko dugu sekzio hau bitxikeri bat kontatzeko. Izan ere, erakutsiko dizuet hau bai, kromo baten erreplika da, Eugenio Bustingorrirena, Osasunako jokalari hoia, Real Madrilen, 30 urte atzera, orduko kromo bilduman, azaldutako kromo bat da, Eugenio Bustingorri, eta inoiz ez zuen Real Madrilen jokatu. Eta kontua da, kromo honen bertsio errealak, 80 euro balio dituela egun todo kolekzion, eBay eta horrelako zeretan, atarietan. Eta historia oso bitxia da, ikusiko ditugu irudiak, izan ere, Bustingorrik ez zuen Real Madrilen jokatu, baizik eta Atletico Madrilen urtebetez, eta ostean Osasunara itzuli zen. Baina, bere denboraldi horretan, eta orain erakutsiko dugu urte hortako albuma, hementxe, replika bat da baita ere, zenbat gauza dauden hemen bertan, eta hementxe topatuko dugu baita ere, Bustingorri, Atletico Madrilen, ez dakit ikusten den, hemen dago, hemen behan, hortxe, izkinean dago, Eta esan bezala, ia ikusteko aukera dugun eta komentatzen dugun, Pelotxarik, lege hortan galdurik, lehen aldin da orainan, vertikal oraindik, berdin du Euskadin edo menoski, bila montxerran, edu montxenik, izarte ingeniero la irapatín, formación compañía antes de crisis, esclavutza itxu induce los miedos, escanda decir, ¿quién lo va a decir? Dezurrak egunero, negocio engaño, espiral berriro, joku makabro, regatik asko naskatuta daude de tu puto ruedo, naskatuta gaude de tu puto ruedo. Zen badauzen, gordetzen el grito, beltzan el mundo demanda adictos, genera contextos, genera conflictos, mumindurarekin, galtzen besterik, aske aldago irian, voluntaterik, inork ezaki denborarekin, tanta habladuria, quien te va a decir, nor dago quien está, lantzen oraindik. Eta aurrera egingo dugu, saioaren azkeneko tartean murgiltzera goaz, eta asteburu hontan mundu mailan izandako beste albiste baten berri eman behar dizuegu, izan ere, Hego Afrikak 3. aldiz irabazi baitu munduko errugbi txapelketa. Horiek horrela, Naizeko kazetari Imanol Intziarterekin batera egon gara bere analizia jasotzeko. Favorituen artean
Hego Afrika zegoen, 4 urte arraro xamar pasatu ditu, izan zitu bere arazoak bere garaian, Hego Afrika badauka bere arazoak, propioak, ezagunak, apartheideko kondarrak eta hori hor dago, pobrezia, eta selekzioa izan zituen bere arazoak, kuotak direla eta ez direla sartzeko txuriak ez diren jokalariak, konbokatorian eta hori, azkenean hori gainditu zuten, iritsi azken 2 urtetan Erasmus hartu zen tartean. Goraka estiloaren ere debatea edo ikamika egon azken urteotan, nola jolastu, betiko Hego Afriko errubia da aurlariekin jolastu, indarra, potentzia, hori edo beste mota bat, Johannesburgeko Lions daude, errubi espansiboa edo arinagoa egiten, azkenean bere oreka aurkitu dute eta txapeldunak atera dira. Inglaterra ere azken 4 urteetan, orain dela 4 urte, kanpoan geratu zen bere mundialan, Inglaterran antalutako mundialan, lehenengo fasean geratu zen kanpoan, hori kriston kolpe izan zen, Inglaterrakoa. Bilatu zuten Eddie Jones, Australiarra orduan Japoneko selekziona hautatzailea zen, gainea ospea lortu zuen mundiala hortan, Hego Afrikari, Japonekin Hego Afrikari irabazi eta gero. Izan ditu bere gorabeherak azken urteotan, ikusi dugu 6 nazioetako torneoan, batzutan irabazi, gero arazoak taldea egiteko, baina azkenean iritsi da talde oso potenterekin, pieza guztiak puzzlea osatuta, baina azken partiduan bakigu finalak jolasteko ez dira, irabaztekoa dira, eta Hego Afrika nagusitu zen bere joko bere plana, eta azkenean Inglaterra, kriston final erdia jokatu eta gero Zelanda Berriaren kontra, geratu da estia Espainietan jangabe. Lau urtean behin gertatzen zaio berdina Zelanda Berriari. Mundiala bukatzen denean, jokalariak orain dela 4 urte, adibidez Richie Macau edo Dan Carter erretiratu ziren, batzuk erretiratzen dira, beste batzuk Zelandako Berria taldeak liga uzten dute, Zelanda Berriko selekzioan jolasteko hango taldeetan ibili behar zea. Orduan, batzuk egiten dute, adibidez Dan Carter, gero Europara etorri zen, Frantziako ligara, esperientza berriak dirua Europan dago, Frantzian gehienez, Inglaterran ere bai, orduan, eta jokalariak aldatzen dira, adibidez aurten, Sonny Bill Williams uzten du, edo Kieran Red, titularra, kapitaina uzten du, 8 zenbakia, baina orain dela 4 urte zen gertatu hautatzailea aldatzea, eta orain Steve Hansen ere uzten du selekzioa, eta orduan lehenengo prozesua izango da hautatzaile berri bat izendatu, ziur aski Nueva Zelandako federazioa, Zelanda Berriko federazioa dena lotuta daukala, hemen gertatzen dena da estruktura guztia All Blacksen zerbitzura dago. Taldeak eta piramide bat da, eta orduan talde txikiena goraka Super Rugbira iritsi arte, eta Super Rugbia, orduan jokalari asko daukate kontratua, bi kontratu dauka, edo ez dakite zehatz mehatz teknikoki nola den, baina daukaten kontratua taldearekin eta federazioarekin, eta dira federazioko jokalariek. Orduan, Zelanda Berria batzuko dira, baina beste batzu etorriko dira eta estruktura oso potentea dauka. Orduan, beraiek ez dute hainbeste sufrituko, nik uste ez dutela arazoa, eta hurrengo urtean Rugby edo 4 urte barru Frantzian, berreiro dira favorito nagusia.
Gales ere aldaketa dauka, Warren Galdan entrenatzailea, Zelanda berrikua, ere utziko du, egonda 12 urte usteet, orain buruz hitz egiten eniz, baina 12 urte egonda Galesen hautatzaile modun, usten du taldea, jokalari oso garrantzitsua utziko dute, Ale Wyn Jones, adibidez, kapitaina, eta Galesen arazoa iritsi da finalerdietara, baina oso nekatuta, bajak, eta gertatzen zaionari Galesi da azkenean herrialde txikia, jende ez dauka gehiegi, eta orduan bajak gehiago beste batzu baino gehiago nabaritzen ditu bajak. Zailagoa egiten zaio rotazioak egitea, bere maila mantentzeko, eta orduan hor sufritzen dut. Azkenean oso nekatuta geratu zen, eta Hego Afrika finalerdietan Hego Afrika gainetik pasatzen. Hortxe, Imanol Intziartek naizeko kazetariak utzitako hausnarketak gogoratu, asteburu hontan Hego Afrikak 3. aldiz irabazi duela munduko txapelketa. Saioan aurrera goaz, Garazi, Alessandro, placer handi bat, lehendabiziko egunean kabina hontan sartzeagatik, mila esker. Zuri. Bai, zuri. Eta programa bukatzeko, saskibaloiari erreparatuko diogu, izan ere, jakin dakizuenez, ACB Ligak eta Euroligak aurrera darraite, eta guk kazetaritza eta kirola uztartu nahi izan ditugu, programa osoan zehar bezala, eta gaurko protagonista, beste protagonista bat, Ritxi Gerra da, Ricardo Gerra, Radio Vitoriako kazetaria, aurten, Baskoniaren jarraipena bertatik bertara egiten ari dena, dagoeneko, beste Lituanian, Errusian edo Turkian egondakoa, bizitza erabat aldatu dion esperientzia honi buruz hitz egin dugu berarekin, eta baita ere, nola ez, Baskoniak aurten dituen erronkei buruz. Gure partetik besterik ez, Ritxi Gerrari egindako elkarrizketarekin utziko zaituztegu, eta gogoratu, Amaika.eusen eta Amaika Telebistaren Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko kanaletan jarraitu gaitzakezuela. Gure partetik besterik ez, bezarka da bana. Bizitza berria, gainera erabat. Oso ilusionatuta, azkenean kriston esperientzia izaten ari da, orain nire astapenean nago eta guztia berria da, eta esan genezake bidaia bakoitza abentura berri bat dela, baina ilusioarekin guztia aurrera eramaten da, eta ondo, oso pozik eta lehenengo minututik gozatzen esperientziaz. Bai, baloia aldatu dugu, bai, ezberdina da, Guztiz ezberdina da gure lanean, kontatzeko orduan erritmoa ez dauka zer ikusirik, azkenean saskibaloia da azkarragoa, kontatzeko moduan aukeratu behar dituzu gauzak, kontatu behar dituzun gauzak ze guztia ezin duzu kontatu, eta futbolean luzatu behar dituzu esaldiak eta denborak eta erritmoak markatu behar dituzu askoz hobeto. Saskibaloian egia esan danik askoz hobeto sentitzen naiz askoz erosoagoa. Esan zidatenean Muntioni erreleboa hartuko nuela, imagina dezakezu, kriston ilusioa eta amets bat gauzatutan, nolabait. Gero ja konturatzen zara aurretik daukasun erronka, jendeak esaten dizu, kriston papeleta daukazu, orain nola egingo duzun, Muntioni izan da, bere itzala da, oso luzea, zuretzat, eta ukaezina da presio puntu hori daukazula, baina hori desagertzen da lehenengo partiduan. Hori desagertzen da berehala, eta ja zure lanean sartzen zalenean gauza horietan ez duzu pentsatzen. Izan ere adrenalina hori eta kilika horiek galtzen dituzunean, orduan hobe da erretiroa hartzea. Hori da, ez dakit, abeslari bat bezala. Urduritasun puntu hori mantendu behar da, hori seinale ona da. Eta horrek esan nahi du, egiten duzuna gustatzen zaizula. Ondo eraman behar duzu, beldur estenikoa, irratian ere existitzen da hori, beldur estenikoa. Agian ez zaude telebistan edo eszenatoki batean, baina zu jakin behar duzu beste aldean, irratiko beste aldean, jende pila bat dagoela. Eta responsabilitate horri erantzuna eman behar diozu, gauzak ondo egiten edo ahal duzun moduan. Beti
hori, kotxe bat hartzen dugunean, kurba batetik beti aterako gara guztiok, baina lan guztietan, kazetaritzan gertatzen da ere bai. Lehenik eta behin bidaia, beti kontuan hartu behar duzu, erabili behar duzun makinaria, makinak, retransmisioak egiteko, elkarrizketak grabatzeko, orduan hori lehenengo pausoa da. Eserez ahaztea zuretzean, ze bestela gero arazoak izango dituzu, gero kontuan hartu behar duzu arropa, eta maleta gogorra, hori ezinbestekoa da. Orduan bidaia oso ondo prestatu behar da, gero guztia ondo ateratzea hor zure destinuan zaudenean. Eta gero partidak prestatzen dira hemen egiten dituzun modu berean, ondo prestatu behar dituzu jokalariak, ondo ezagutu behar dituzu beraien datuak, beraien jatorria, beraien sasoia momentu horretan, denboraldiko momentu zehatz horretan, orduan, bai, lana da, baina gure lana da eta gustura egiten dugu. Nik gogoratzen dut 8 urterekin, nire amak, nire urtebetetzean, oparitu zidala irrati bat, irrati gorria, jostailu bat, baina benetako irrati bat zen. Orduan hori izan zen nire abia puntua edo nire amodioa nolabait irratiarekin, zen sartzen nintzen astebururo nire gelan, igandean futboleko eta saskibaloiko karruselak entzutera. Eta nik abesten dituen golak, nik neuk 8 urterekin golak nire gelan, imaginatu, bizilagunak, justu hor, baina zen horako soro batekin bizi izaten ari naiz. Orduan, hortik aurrera guztia izan dut oso argi nire buruan, bokazio bat, txikitatik, eta batzuetan bokazioak gauzatzen dira eta beste batzuetan ez. Nik sorte handia izan dut eta zorionez gustatzen zaidanarekin aritzen naiz, egunero, eta hori kriston privilegioa da niretzat. Bai, ni Gasteizkoa naiz, gasteiztarra naiz, baina egia da euskararen munduan hasi berria naizela. Hemen Gasteizen, guztiok badakigu nolakoa den gure egoera edo gure belaunaldiko egoera. Nik ikasi nuen A-ereduan, orduan euskara ez zegoen nire egunerokoan hori txikitatik. Baina duela 5-6 urte gutxi gora bera, erabaki nuen euskaltegian izena ematea eta arantza hori barnetik kentzea. Eta ez da zaila, bakarrik behar duzu ilusioa, denbora, dirua eta esfortzua. Eta koktel horrekin lor daiteke. Nik hasi nintzen oso maila basu batetik eta oraintxe bertan, niretzat pentsa ezina zen horrelako elkarrizketa bat izatea orain, hemen zurekin eta telebistan duela 5 urte, eta hemen nago. Hasten zara ezagutzen kultura, hasten zara entzuten abestiak, euskaraz, zure ingurua eraldatzen da ere bai, lagunak, pintxobotea, bizilagunekin, ez dakit, guztia aldatzen da. Kriston aldaketa aurkitzen duzu euskara munduan sartzen. Hori ere ukaezina da eta nik gomendatzen dut, zuk ez duzu alde batera utzi behar zure aurreko bizitza, nolabait, zure familia, zure aspaldiko lagunak, baina mundu berri bat ezagutzen duzu eta zabaltzen duzu zure ikuspuntua zentzu guztietan, hori egia da. Sufrituko dugula uste dut, batez ere Euroliga gero eta zorrotzagoa da zentzu guztietan. Azkenean aurrekontuak, taldeen aurrekontuak gora egiten dute eta Baskoniarena nolabait gelditu egin da azken urteetan eta horrela oso zaila da borrokatzea. Azken urteetan lortu dute helburua, lehenengo 8 postuetan beti, baina zaleok, kazetariok, Baskonia zaleok pres egon behar gara, noiz bat egunen baten porrota izateko eta ulergarria izango litzateke. Espero dut aurten ez izatea, baina uste dut taldeari kostatuko zaiola asko helburu horiek betetzea. Nik beti ilusionatuta nago taldearekin, eta uste dut minbreak daudela, baina zorroztasun handia dago batez ere Euroligan, gero ligan ere sufritzen duzu,
desgaztea, nekea, bidaiak eta hori guztia, eta, zalantzak momentuz, baina berriro esaten dizut ni ilusionatuta nagoela taldearekin. Izan ere Baskonia beti egon da bigarren eskaloi horretan, ezta? Beti egon dira erraldoiak, eta gero Baskonia bigarren eskaloi horretan. Zuk aipatzen duzuna da agian jaistea bete eskaloi bat, hirugarren eskaloi horretara, eta arazo gehiago izatea top 8an egoteko. Hori da arriskua, hori horrela da eta ukaezina. Baina guk beti konfidantzia izan dugu Baskoniaren nortasunean. Hori ez da topiko bat. Karakter Baskonia, ez da? Baskoniaren nortasuna. Azken momentu arte eramaten dute, eta naiz eta oztopoak eta arazoak ekonomikoki eta kirolaren ikuspuntutik izan, beti Baskoniak erantzuten du. Erantzun egin du eta erantzungo du. Noizbenka eroriko gara, baina taldea beti egongo da hor borrokan, hori argi dago. Beti kontuan hartu behar dugu non gauden. Hau Gasteiz da, kriston meritua dauka elitean hainbeste urte egon ahal izanak, ezta? Orduan, ez dakit, adibide bat jarriko dizut, Montepaschi Siena. Siena zen, Gasteiz bezalako hiri bat, Baskonia bezalako proiektu bat, eta non dago Montepaschi Siena? Inork ez dakigu, ezta? Orduan, adibidez, orduan, aurrera, etorkizunari begirani baikorra naiz, horrekin, gainera oraintze bertan egonkortasuna aurkitzea errezagoa da, lizentziagatik, zuk bermatuta daukazu lizentzia ez dakizen bat urte, 20 ziren, eta ja kontsumitu ditugu 3-4, orduan, berma hori badaukazu eta egonkortasun hori badaukazu. Hortik, saiatu behar duzuna da lehiakortasuna mantentzen. Hori da garrantzitsuena. Noizbenka, berriro esaten dizut. Agian 8tik kanpo geldituko gara eta ligan istripurin bat izango duzu aurreko denboraldian bezala, baina Holanda Baskonia eta horrelakoa da ere bai Gasteiz. Hiri txikia, apala, baina nortasunarekin eta indarrarekin ere bai. Distantziatik ez, nik jarraitzen dut, jarraitzen dut hor murgilduta, faltan hartzen dut mendizorrotzara joatea. Joaten naiz, baina giza, sale giza, sale bezala, de paisano, baina ikusten dut, hori, gero eta hobeto dagoela, hobera egiten ari dela, eta, azken partidetan, ilusioa pixka bat berpiztu da. Baina ez kriston helburu bat lortzeko, ez permanentzia, hori da Alavesen helburua barkatu. Eta hor borrokan egongo da, sufrituko dugula uste dut, baina azkenean Alavesek lortuko du bere helburua eta lehenengo mailan berriro datorren denboraldian ikusiko dugu, ziur nago. Bakarrik eskertzea, emandako aukera, zuen estrenaildian, eta sorte ona, oso sorte ona opa dizuet guztioi abentura berri honetan, irratsaio berri honetan, bereziki zuretzat behinat, eta plazer handia izan da minutu hauek zuekin partekatzea.